ze dinamika komeni zaigu momentu honetan, Euskaldun hori oro har. Nik esango nuke ikuspegi sozioekonomikotik, ekonomikotik, eredu produktuaren inguruan hausnarketa bat egitea importantea dela. Alegia, zein da herri bezala komeni zaigun estruktura produktiboa etorkizunari begira gaur egun daukagun ala balin bada, posible balin bada, hobea, bizitza baldintza hobeak izan ditzagun etorkizunari begira. Zein da komeni zaigun estruktura produktiboa? Gurean, Gipuzkoan oso garbi dago, guk industriaren aldeko apustu egin izan dugu, ez da, apustua, baganeukan tradizio hori, eta apustuarekin indartu egin dugu egitura produktibo hori, industrian oinarritua. Ez zait iruditzen iparraldean hori horrela definitzen denik. Eta Nafarroan ikustu dut, ziurrenik, industriaren aldeko apustu hori garbiago egina izan dela, baina ziurrenik Iruñalde inguru horretan, ez? Edozein kasutan nik garbi daukadana da, baldin eta industriaren aldeko apustu egiten baldin badugu herri bezala, hor daukagula ziurrenik kosketako bat. Azkenean, eta Gipuzkoan hori oso garbi ikusi izan da, guk industria ikuspegitik, dimensioaren ikuspegitik daukagu arazo larria. Beraz, kolaborazio industriala martxan jartzea gure herrian, hori nik uste dut izan daitekeela bidetako bat. Azkenean, ikuste ditugu korporazio handiak, lehenago aipatu izan da, urre aipatzen zuen Mondragon taldeak zer egin dezaken iparraldean, esperientzi konkretuak egon izan dira, nik esango nuke, edozein kasutan, hor dauden eragileak, esango nuke ez, igual garbi esango nuke, kolonizazio bat egin beharrela kolaborazio bat. Daudean, eragile diferenten arteko elkarlan bat martxan jarri behar dela, arlo ekonomikoan proiektu berriak martxan jarri daitezen, eta biztan da, horrek berearekin ekiu behar duena da, eta horrekin amaituko dut, eraldaketa handi bat gizarte ikuspegitik. Alegia, iparraldean adibidez, industria indartu nahi balima da, lanbide heziketa potente bat beharko da, hortarako esperientziak indartu beharko dira, badaude, baina bat industria arloa bideatu beharko dira, azkenean hor ikerketa ikuspegitik, berrikuntza ikuspegitik, inbertsioak egin beharko dira, orain daudena baino gehiago, eta gero baita ere ikusi beharko dugu, bai ikuspegi hegoaldetik eta baita ere iparraldetik, zertan ditugun ahuldadeak eta indarguneak eta osagarritasunak nun dauden. Hori da pixka bat nik ikusten dudana, ez? Arlo ekonomikotik planteamendu bat egin behar dela, eta berriro diet, ez nuke pelma izanan hortan, baina hor bidea eta ezagupidea eta ezagutza daukatela sektorekoek. Beraz, sektorekoekin elkarlan hori, kolaborazio publiko-pribatu hori, niretzako giltzarria dela, hausnarketa elkarrekin egin dezagun. Ezaiotela, ez. Eta beste gauza batzuen artean, lehen Markelek esaten zuen gauza bati buruz hausnartzeko ere, esaten zuen estruktura produktiboa definitu beharra dugu, eta nire galera da, baldakigu zein den. Agian Gipuzkoarrak bai, baina Euskal Herriko estruktura produktiboa zein den, nola eragin behar dugun Euskal Herri barneko koexio hori lortzeko eta Euskal Herria bere osotasunen aurrera egin dezan, zalantza handiak. Provinzianismoan edo lurraldetasunan gehiegitan erori izan garela, eta Patxik esaten zuen ez dugu ahaztu behar Euskal Herria, eta lankidetza komeni zaigulako bakarrik egin behar dugu. Beraz, nik uste dut horrek bide bat ireki behar duela, eta lehen gertaz daitezen lehen urrek esaten zuen. Bi plataforma logistiko burrukan, bat Mugerren beste Azaizan, bi portu burrukan, bat Miarritzen, bestean egin asmo duten Pasaian, bi aireportu burrukan, inolako etorkizunik gabe, hainbat eta hainbat alorretan gauza horiek gerta ez daitezen, denon artean hausnartu eta irtenbiderik egokiena eta hoberena ardezagon edo gutxienez tokiko administrazioetatik bultza ditzagun eta gero bertako eragileen artean egiten diren proposamenak eta eztabaidak marko komun batean eztabaidatzeko. Nik bi apunte, Juan Carlos Egontxe potari pixkatez, bere ikuspegian lehenago esan ditudan hitz batzuen hilotik, aldakigu zein dan gure egitura produktiboa zein izan marko luke. Nik garbi daukat Euskal Herriaren ikuspegitik etorkizuna eskainiko duen egitura produktiboa industriala dela.
Eta gainera, esango nuke, Nafarroak momentu honetan daukan gizarte ikuspegitik, daukan indarra neurri handi batean mantendu duela industria potente bat izan duelako. Esanet, bai bizikalitatea, langabezi tasak eta guzti horiek mantendu ditu industria duelako. Baldin eta beste egitura produktiboa balu, Espainiakoa adibidez, momentu honetan Nafarroak beste egoera bat izango luke. Ziur. Beraz, nik uste otor mantendu duela, batez ere industria potentea izan duelako, beste, baina horri batez ere, eta nik ez nijoa lezioak ematea beste lurraldeetara, eta nik uste eurei entzundakoa plaza batuko dudala, baina iparraldeko euskaldunok esaten dutena da, neurri handi batean, nola edoala, iparraldeko egoera o egitura produktiboak erraztu egiten duela asimilazio estrategia bat. Batez ere turismoaren eta etxebizitzaren ikuspegitik horretan bakarrik jartzen balin badira baliabide guztiak eta ez balin badaukazu industria modelo alternatiba ezartzearen, industria potente bat proiektu bertakoekin, orduan kolonizazio bat edo asimilazio bat erraztu egiten dela. Beraz, egoera horren aurrean, nik diot, Euskal Herriko ikuspegitik edukitza talde industrial indartsu batzuk bertako erabakitzeko eskubidearekin hori izango litzatekeela neurri bat, proposamen bat behintzat, bide bat, orain dauden desoreka horiek gainditzeko eta besteak beste elkartuko gaituzten eta trinkotuko gaituzten dinamikak martxan jartzeko.